Agirre berriro ere, eta berrak hartuko du hitza. Lau urte dira bai, Donostiak apustu sendo bat egin zuela. Politika beste modu batean egin nahi zuela esan zuen, herritarrekin egin nahi zuela zuzenian, gertutasuna eta gardentasuna erakutsiz. Ezkerretik eta gure herriaren eskubideak defendituz. Anistasuna eta berdintasuna oinarri hartuta. Ta batzuei ba gobernatzea tokatu zitzaigun. Eta batzutan galdetzen diate ber luze egiten dan, omotza egiten dan, eta bueno, bizitzan bezala, ni ustez momentu hasi osoa badaudela, batzutan oso luze dela esango nuke, beste batzutan ziztu bizian pasatzen dela, ze azken finean uneak gogorra badaude, baina egila da gehienak zoragarriak eta onak eta politak izaten direla. Eta denbora honetan, bi urte eta erdi pasiak, ba, nik esango nuke asko ikasi deula. Gauza batzuk ez genitu nik hasi beharrik, berezkoa ditugulako, bai gobernukideak eta hemen gauden denok. Berezkoa genuen gertutasuna eta gardentasuna ba, beharrezkoa diala bizitzan eozen gauza egiteko eta baita ere gobernatzeko. Eta berezkoa dugu politika herritarrekin egin behar dela, bagenekin. Eta bagenekin herri antolatua, herri bizi badala. Eta herritarren parte hartzea dela, erraminta ezin hobea gauzak ondo egiteko. Eta ikasi dugu, zailtasunaren aurrean, traben aurrean, indartuta atera daitekela. Eta indartuta ateratzen ari gera. Eta zailtasunak eta trabak aukera paregabeak bihurtu daitezkela eta bihurtzen haren garela gauza berriak egiteko. Eta gila da krisi garaiak gaudela, errekorteak, beste gutxitako zorrak, egunero entzun beharreko astakeri morgoska bat, eta danak gainditu ditugu. Ikasi dugu ere, bagenekin kontraesanak asko daudela bizitzan, eta ikasi dugu gobernatzen ere tokatzen diala kontraesan horiek bizitzea. Baina ikasi dugu kontraesanak ez dutela hartutako norabidea aldatu beharrik. Eta instituzioetako lana eta kaleko borroka osagarriak izan daitezkela. Donostia eta Euskal Herria berraikitzea arlo askotan egin behar dela. Ikasi dugu gobernatzea erabakiak hartzea dela. Mota guztietako erabakiak, batzu zailak, bestatzuk erresak, batzu gustokuak eta bestatzuk ezain gustokuak, baina beti aurrera begira. Horren dela denbora gutxi, bilera batean, urarteko bilera batean, bilera tentzoitako batean, gutako batek esan zuen, bueno, ba, erabaki jartu beharra dago, gertatzen dena da batzutan, ilargia seinalatzen deunean behatzekin, ba, batzuk behatza behatzen dutela, baina ez dugu aztu behar aruntzago begiratu behar deula. Nora bidea nun dagoen eta urrutiago begiratu. Eta tokatzen zaigu, erabakiak hartuta, beti noa gindoa zen, noagoa zen, ondo jakinda. Eta badakigu, denentzako gobernatu behar dela, gure ardura da. Baina ikasi dugu, hau indaitekela koherentzia mantenduz. Eta ikasi dugu konstante izan behar dela, hemen lana bestela ebagenekin baino, egunero behar dela, euskila egunero atatzen dela, gaur behintzat earki atera da, eta ekaitzatageo normalian atertzen duela, beti atertzen du. Eta ikasi ez, egiaztatu dugu, egin daitekela, posible dela. Eta herriak ikusi duela eta sinisten duela guen dela urte, lau urte egindako apustuan. Eta benetan, hoxe izan da guretzako, eta da guretzako importanteena. Baina egindako guzti hauek, ez dira egin bakarri gobernu honeko lan izuelako edo alkate honeko horre lan izuelako. Hoidanak egin dira eta egiten ari gara zuei esker. Donostia azken finean da protagonista. Ez euki zalantzarik zuei esker egiten diela egindakoak. Edozein gobernuak badaki herritarrak atzeti behar ditula. Eta nik esango nuke atzeti baino hobe aldamenean eukitzea. Hori bai, eta orain piropo bat utziko jazue, ze benetan hiri honek daka kategoriko gobernu bat. Hemen ditugu Nora, Nekane,
Jon ezin izan du etorri, Josu hemen dago, nahiara eskontzen nahi da udaletxean, Asi, ezin izan du etorri, Nerea, Ricardo, Javi, eta beste, hainbeste jende, eta jende asko eta asko lanean egun hori bili dana, bai udaletxe barrun, eta bai noski herrian, hirian, zati zuetako asko eta asko lanean ibili zate, eta lan hau denon artean egiten da. Guk aurpegia jartzen dugu, baina egunero lan egiten dugunean, badakigu elkarrekin egindako lana dala egiten dugula. Eta horrela bizitzen dugu, eta horrela bizitzen jarraituko dugu. Eta egungo egoera zein da, galdetzen dute. Eta nik erantzungo dizuet, egoera dela zoragarria. Itxaropenez betetakoa. Behin bidea markatuta, hortxe dugu, zabal-zabalik, gure aurrean. Eta esan genuen bezala, gu gelitzeko etorri ginen. Eta gaur, esaten dugu, bidea egiten jarraituko dugula urrengo urtetan ere. Egon zaitezte, ziur. Eta egoera, eta bain utziko jazue, hiru minututan esplikatzen nire ustez, ne burua egiten dizkioten galdera zeintzu dian eta ze erantzunak aurkitzen ditudan. Eta ne galdera izaten dira, gai izaten ari garen, krisi ekonomiko hori aurre egiteko. Inpusatutako errekorteak ekiditzeko. Eta esango nuke baietz, neurri batean bai, ekonomia suspertzen ari gera. Motoa gehiago salduko zira, baina hemen gauza asko gertatzen dira, eta esfortzu ondo egiten du hiri honek aurre ateratzeko krisi garaian. Politika sozialak bultzatuz ari gara, langileen eskubideak bermatzen ari gara, ondo kudeatzen ari gara, inkluso besteen zorrak kudeatu behar ditugunean, eta beti diru publikoak arduraz eta gardentasun osoz erabiliz. Galdetzen dio nere buruari, eta Donostian parte hartzearena, gardentasuna eta gertutasunarena errotzen ari dira benetan. Eta esango nuke baietz. Eta gure modelo hau hemen gelituko dela esango nuke. Inkluso, momentu honetan oposiziokoek ere erabiltzen hasia daude guk erabiltzen dugun diskurtso berdina. Oseak, enik uste kontuatzen diala honek ez dakala atzera bueltarik. Eta galdetzen diot nire buruari, taigea kultura indartzen. Auzoetako eta herrietako dinamikak eta proposamen sortzaileak indartzen ari gara. Festak herrikoiagoak ditugu gaur. Lortzen ari gara maila altuko ekitaliak onura haundileak ekartzen dituenak hirionetan. Zinemaldia dela, 2008 dela, jasaldia dela. Eta propioak, lokalagoak, osagarriak izaten. Kultura kontsumorako zerbait baino askoz gehiago dela konturatzen ari gara. Kohesio soziala, bizitza, bizikidetza, pakea eraikitzeko tresna ere badela konturatzen ari gara. Nik uste dut baietz. Beste galdera bat, Donosti euskaldunago alda gaur? Bai horixe, zalantzarik ez daukagu. Lortzen ari gara, ahztuta zeuden auzo eta herriak atendituagoa sentitzea. Nik ustet, baietz. Ejemplo nabarmena, Urume inguruan, aitenegian, esfortzua, Martutene eta Txomin urtetan ahztutako auzoak indartzen eta berrerikatzen. Donostiak izango dituen aldaketak interpretatzen dira espazio publikoak errekuperatzeko alegina bezala. Eta aipatu ditu bi ejemplo, bi gune bezala. Autobus geltokia, Tabakalera inguruko gune hori, edo San Bartolome Tamara horretan egiten nahi dian planifikazioak. Edo erabil publikoen aldeko apustua bizitzen du herritarrak. Por ejemplo, La Bretxan egiten egean operazioa, kudaketa pribatu batetik, kudaketa publiko batea, bueltatu zerbitzu publikoa eskintzeko auzoan. Herritarrekin egiten ditugula gauzak kontuatzen dira herritarrak. Eta ejemploa garbia ditugu, orain altzan polikiolegi berria edo gune osua oinezkoentzako jartzeko edo zuda jarri ninginunak. Eta nik ustet, baiet, poliki, ari garela. Beste galdera bat, ari gara urratzak ematen herri honek merezi duen normaltasuna eta pakea lortzeko. Eta esango nuke, Donostia bihurtu dela erreferente gai honetan.
Etorri dialako beste batzu gauzak antolatzea, eta guk anfitrioilanak egin ditugulako, edo gu geuk antolatu ditugulako hainbat eta hainbat gauza. Beti, eskubide guztiak pertsona guztientzako eta herri guztientzako erreklamatuz. Eta memoria historikoa landu dugu sekula baino gehiago, ditugun zorrak kitatzeko. Eta agian oso importantea, netzako eta guretzako. Donostiarrak gero eta ilusionatuak goak aldaude. Parte hartzen dute, baina ulertuz parte hartzea konpromiso bat bezala. Konpromiso auzoarekin, konpromisoa hiria eta herriarekin. Parte hartuz berdintasunetik eta anistasunetik. Herritarrak gero eta parte gehiago hartzen dute euskeraz parte hartuz, solidario izanez, elkartasuna adieraziz, auzolana eginez. Beste herriekiko errespetoa eta ikasi eta konpartitzeko gogoz. Donostiarrak azken finean herritartasunaz gero eta arroago daude Donostia berri hau eraikitzeko. Eta nik uste dut baietz lortzen ari garela. Eta ordun baten batek galdetzen dit, ordun nahi zen duten guztiak egin dituzue edo agindutakoak, ez da pentsatu ere. Hau da, imposible. Guain dela denbora gutxi, entrevista batian, Jose Mujika Uruguaiako lehendakariai galdera berdina intzioten. Aber, beteta zaukan, be programa elektoralean esan dako guztik, eta esan zuen hori imposible dela. Hemen pragmatikoa izan behar diala, eta gauza badala bidea markatzea, eta bestea, helburuan dago jakitia, baino lan hainez, inguratzea jakinda, ezin diala, danak bete. Gu, inozoak, ez gara, noski. Bueno, horren dela la urte zerrenda batzuk osatu behartzian eta beste hainbat pertsona eskertiar, abertzale eta soberanistekin batera ba nire izenela eman nuen. Egoera ezberdin batean geunden. Gogoratu hainbat eta hainbatek ezin zutela aurkeztu. Eta orain, gogoratu ere hainbatek eta hainbatek ere ezin dutela aurkeztu. Eta hainbat donostiar eta euskaldun daudela kartzelan egungo egoera posible egiteagatik eta honen alde apustua egiteagatik. Gurekin ditugu noski, Euskal Herria eta Donostia eraikitze honetan berak ere aportatu behar dutelako. Eta zaila izan zan, ze beste gauzen artean, ez zate ziaten, ni baserritarra nitzala, eta enula kapazitate horrelako hiri bat gobernatzeko. Baserri munduan beti izan ziaten ikalekumean nitzala, hor dune pixkat eskizofrenia pixka banakan. Baina honi pentsatzen nuen, a ber, modelo hau ez zaten nahi ganaiteko zer da importantena. Eta importantena ni ustez, zala garbi ukitzia politika herritarrekin egin behar dela. Beti gora egin behar dela. Elkarrekin. Eta alkate bat izateko ezaguarri nagusia hoi garbi uki bertzala. Eta horretan, eskamutilak, jaun andreok, horretan nagusia gea hemen gauden guztik. Ze berezkoa dugu, hemen gaudenok badakigu politika herriakin inbiar dela, herritarrekin inbiar dela, eta elkarrekin inbiar degula. Osake bai etxe zan nuen, baserritarra izan, okalekume izan, bai etxe zan nuen, alkatea izatea lortu genuen. Eta orain eskatu didazue berriro zerrenda buru izatea. Eta horrako eskaera baten aurrean, ba nik uste eta horrena eskerrak eman behar diala. Noski. Nori zaio gustatzen, ba konfiantza hau demostratzea, ez? Eta eskerrak zuei denei, eta eskerrak hiritar asko benetan. Incluso ni bezala, gu bezala pentsatzen ez dutenei. Ba, etorrita esan dutena, bueno, animatuta jarraitu. Ta bueno, ba eskertzen da benetan eta eskaera horren aurrean, ba nere buruari ba galderak egiten hasi nitzan, noski. Lehenengoa, indarrez, zemoz haude, Juankar? Eta nik erantzuna ba ondo. Oso ondo, indarra soberan esan. Ilusioa, Juankar, ilusioa guan iba aldota. Bueno, sekulan, baino gehiago, oza, benetan ilusionatu banago. Oraindik zeregina
badu zula dutxe zaizu. Egia da, besteren batek, ni bezain ondo, edo beto egingo lukela, seguru. Beti izan dugu gainea, proiektu gala importantea eta ez pertsonak. Baina egia da, niri eskatuta, babai, zeregina badago eta zeregina badaukat. Eta almohadakin hasi nintzen, almohadakin bakizue, almohadakin, pintatu diari gauz hauek, almohadakin. Almohadakin eta almohada konpartitzen du jendearekin ere bai. Eta ez gaitezen engaina, hemen kargu honek baditu bere momentu gogorrak ere, eta nire gertuko ingurukoak zertzi joten ere jakin inbiartzen. Bizitzan gauza importante asko daude, proiektu hau oso importantia da. Baina maite ditugunak eta maite dituztenak horiek importantia dira. Horrik uste pertsona bat, musu bat. Eta hau edana konsultatu eta geho hau beharrezkoa zalako, ez dela imposible da, baietz ezan nun. Onartuko nula eskaintzau eta kompromiso bat batekin. Ahal dudan ondoen egingo dudala. Horrela saiatu naiz orain arte, horrela egingo dut hemendik aurrea. Hanka sartuko dugula jakinez, baina norabidea ez dela aldatuko ziurtatuz. Eta baldintza bat bai jarri nuen eta jartzen dut. Bidea elkarrekin egitea. Gobernukideak bai, taldekideak ere bai, baina zuekin, guztiekin. Bestela hau ezinezkoa da. Horrela bada, elkarrekin iten bali madeu, aurrera. Lortuko dugu. Animoak, denok lanera, hiri hau eraikitzea, gora zuek eta gora Donosti!